Nina administratibina, eta etxen dut bizkat, bizkate da, esango duke, bai ofizinako lana, eta bai deskarga be bai. Domekero bajaten ga, deskargak etxen dugu, lotea etxen dugu, gero aztelen goxetan juten ga benta, arraina saltzen dugu, eta gero iak isen bat, martizen aterik ostirale arte etxen dugu, ofizinako bulegoko lanera. Baina, guk hemen lan guztik egin, bai txalopa deskarga, bai lotea, bai administrazioa irun, bizkate dana etxen dugu. Domekatan heltzen dire ona rastreruak? Bai, normalin urteko domeka guztik lan etxen dugu. Gero bakauen beste pintxero batzutan igual astinzin sartzen di, baina ise beti domeketan lana etxen dugu. Domeka goizez eta atzaldez. Lehena geixar lan etxezan gabaz, domeka gabetan, kamionak etortezen Irlandatik deskargaten gendune domeka gabaz, eta orduan, bizkate ordu desberdinetan lan etxezan. Gaur egunin ninda zen enpresan, bakarrik normalin, egunez, xaleke goxeko ordu bisiten sartzen dela por lo que sea, berdin. Baina lana domekan etxen da, deskargako lana. Gero bulegoku, bastinzir normal. Eta domekako beharra zein izeten da? Domekako beharra da oso bolitxe, nire asko gustatzen gaztan. Domeketan etxen ondo malin bajaten ga, txalopia torreni. Pintxeru bat horre goxeko amaiketan, ama bisak, ama errotan, eta gero etxen dabe gizonak etxen dabe deskargaten dabe erraine, eta guk etxen dugu hori manipula. Gero etorten di gure minoristak, eta minorista zer nahi daben, etxezau pixa, eta punta, zer nahi daben. Eta gero hori zaten da normalin domeka goxeko lana. Eta arrasterune, arratzalin ikutzen duena, da lana, baina, lan guzti de gexema, porque hemen, etxen duen arraine, ez dugu edez normalin, bai pasaire, ero galizire bisaltzen dugu kamionez, pintxoko kasun, eta arrastien ez, arrasteko arrain guzti hemen saltzen da. Orduan horrein miro, arrain guzti manipula, lonjan, hemen kasun lonja berrixin, eta horren manipulazioi demora asko eruten dauz, deakagu karten dugu zapuk, karten dugu hori manipulabiran arrain bata, oiarra, zurixe, bariau fine, eta arrain bariadea asko karten dugu, horren horrek arrainak demora bira hori dana manipulati, hori dana ondo ipintxi, gero presentzizio honek gutxiko eta ondo saltzeko edo saltzeko izan bidan moure.